Iepa lagunok eta ongi etorri GETB-ko bosgarren saio honetara bideojokoen telebistara. Zoritxarrez da aste honek berri gutxi ekarri dizkigu bideojokoen munduan. Baina datorren astean berriz kargaturik etorriko gara, hau ikusten ari zareten bitartean Madrid Games Weeken egongo garelako. Hau da, zalantzari gabe Espainia mailan dagoen bideojoko evento handiena. Eta hortaz, han hainbat aurkezpen egingo dira. Besteak beste, Sonic hiru konferentzia egingo dituela esan du. Bat orokorra hainbat joko berrirekin, bat Uncharted The Nathan Drake Collection buruz, eta hirugarren bat PlayStation VR delakoari buruz. Baina utz dezagun datorren astekoa datorren asterako eta has gaitezen. Orain bai, aste honetako berriekin. Errealitate virtuala oso gertu dago, eta azken egun hauetan Oculus Riften txanda izan da konferentzia erraldoi bat antolatzeko. Naiz eta informazio gehiago ez diguten eman, eta horrendik ez bakigun ez prezioa ez kaleratze data, bai azaldu dituzte akordio egin dituen ordenagailu fabrikatzaile batzuekin. Asus, Dell eta Alienware markekin egin ditu akordio hauek, eta etiketa bat sortu du, Oculus Ready deiturikoa, esango diguna, ba, ordenagailu hori nahikoa indartsua dela, ba, errealitate virtual hau maneiatzeko. Gainera, erakutsi dituzten ordenagailuek, iztigilu hau edukitzea zain, $1000 prezioa edo bajuagoa izango dutela esan dute. Hau oso interesgarria da, ba, kontua asko errezten duelako, eta ez gerabako hainbeste larritu beharko, txartel grafikoak edo memoriak egiten duen, eta iztigilua aldin badu, nahikoa izango da guretzat. Kritikaren arabera, joko bikaina da Journey indie jokoa. Eta pasaden asteazkenean kaleratu zen honen edizio berezia PlayStation 4ean. Edizio berezionek Journey jokoa bera ekartzeaz gain, Flower eta Flow egile berdinaren beste bi joko dakartza. Eta hau aukera bikaina da joko hauek ezagutu ahal izateko. Baina aste honetako kaleratzen nagusia zalantzari gabe FIFA 16 izan da. Milaka eta milaka pertsona daude momentu honetan honekin gora eta bera Ultimate Team edo bere betiko partidoekin. Eta aldaketak, ba, bueno, egia esan nahiko gutxi ikusi ahal izan dugunagatik, besteak beste, ba, grafiko bekuntzak, joko modu berriren bat, baina oso gutxi 2015-eko bertsioaren oso antzekoa da, eta beraz, ez dakigu ea merezi duen bateri bestera salto egitea. Zuei zer iruditu zaizue. GTB-ko lehen atalean Euskal Encounterrean grabatu genuen hartan, hitz egin genuen Life is Strange indie jokoari buruz. Hau izan da, zalantzari gabea aurtengo nire sorpresa handienetako bat, eta orain badakigu bosgarren eta azken atala noiz argitaratuko den. Urriaren 20an helduko da hau gure ordenagailu PlayStation eta Xboxetara, eta ez dakigu ea bukaera irekia izango duen bigarren denboraldi batentzat, ea guztiz itxiko den historioa. Ez dakit, baina ni irrikitan nago hau jolasteko, ez da, historia nola bukatzen den jakiteko premia daukat momentu ondan. Duela gutxi Uncharted sagako protagonistaren ahotsa aktoreak, papaten esan zuen Naughty Dog The Last of Us Bean lanean ari zela. Ziurrenik ez zuen baimenik ere hau esateko, baina berehala agertu zen Naughty Dog azalpenak emateko, eta esan zuen, ba, egia dela, ideia batzuk hartzen ari direla, ea The Last of Usen bigarren atala nola egin, baina oraindik ez direla lanean ari, ez direla kodetzen ari edo ezer egiten ari, Uncharted laua bukatu nahi dutelako. Ideiak hartu nahi handabiltza, ez dakitelako, ea Joel eta Ellie protagonista gisa berreskuratu, protagonista berriak hartu, edo besterik gabe, ea, historia nagusiko beste pertsonaia batzuen spin-offa egin. Horrendik ez dakite ez ziur eta hortaz ideia fasean besterik ez daude, baina interesgarria jakitea ziurrenik PlayStation 4era helduko dela The Last of Us 2. Eta azkenik barkamen askatu behar dizuegu, GTB-ko kideok, pasaden astean Konamiri buruz hitz egitean ahondi xamarrak izan ginelako. Zurrumurrua zela argitu bagenuen ere, esan genuen ba, baliteke Konamik AAA bideojokoen merkatu guztia eta mugikorretan bakarrik lan egitea. Bueno, ba, guztia gezurra dela esateko atera da Konami, eta Metal Gear eta Castlevania bezalako jokoak egiten jarraituko dutela esan dute guztio zorionerako. Eta aste honetako berriekin amaitu dugu dagoeneko, datorren astean gehiago izango ditugu esan bezala Madrid Games Week handitik, eta orain besterik gabe, hasi gaitezen gure ohiko analisiarekin. Has gaitezen aste honetako analisiarekin, Super Meat Boy jokoa analizatuko baitugu oraingoan. Analisi hau astero bezala Indie.com-ek ekarria da. Indie jokoei merezi duten atentzioa emateko sorturiko plataforma digital euskaldunak. Super Meat Boyen historia oso arraroa da. Meat Boy pertsonatxo bat da haragiz bakarrik osatua, hau da ez du azalik. Eta hortaz, oinez doan enean, ba, odol jario bat uzten du ibili den toki guztietatik.
eta Milboiek bere ametxetako neska topatu nahi du. Bandage Girl leiturikoa, bere osagarria dena neska hau tiritez osaturik baitago. Baina bien arteko maitasun hau zaiesteko, Fetu, Dr. Fetus deituriko pertsonaia badago, ba, Bandage Girl baitu duena Super Mario bezala. Eta Super Marioren arteko tasun hau ez da plagioa, lasai. Erreferentzia bat besterik ez da. Azken finean, joko honek pila bat erreferentzia ditu ba, retro munduari, hainbat warzone daude, hainbat 8-bit estilo desblokatu daitezke, nivel mota ezberdina daude, joko oso zabala da, pila bat nivel ditu eta pila bat sekretu, hori da, normalen erik egin gustatzen zaidana, eta hortaz oso gomendagarria. Hori bai, joko oso zaila da. Nivel guztiak dira nahiko komplexuak eta hasierako tutoria lantzekoa kenduta, izugarri kostatzen da batetik bestera joatea. Hainbat mundu daude eta ni momentuetan azken aurrekoan nago ataskatuta duela ba, zer, urte erditik eta ez zein dut zortik pasan naiz eta orduak saiatu nivel horiek gainditzeko. Jokoaren gauzarik interesgarrienetako bat gainera bukaerako boss antzekoak dira nivel oso originalak sortzen direlako hauen inguruan. Normalean paretetik paretera saltoka ibili behar da, zerrak eskibatzen eta hainbat gaizto eskibatzen, baina nivel hauetan ba, batzuetan lasterketak dira eta beste batzuetan ba, puzzle moduko boss batzuk. Denetik handago, joko honetan eta beraz asko gomendatzen dizuet, bai PC-en, bai PlayStation eta bai Xbox-en baitago eskuragarri. Gainera ez da joko beretziki merkea, baina askotan egoten da beherapenetan eta Steam-en euro inguru gatik lor daiteke, orduak eta orduak pasako dituzue, botoiak zanpatzen, behatzetako minez denatu arte, eta beraz ez dindizuet ez ez esan oso gomendagarri da. Joko honen sortzailea Edmund Macmillan da, badakizun bezala tipori nahiko txoratuta dago, eta historio oso arraroak egiten ditu, beranduago The Binding of Isaac atera zuen tiponek berak. Hemendik gutxira aterako da The Binding of Isaacen expansio berria, Afterbirth deiturikoa, ea zer nolako jokoa bihurtzen duen horrek ere. Eta besterik gabe, hemen bukatzen da aste honetako GETB, aste honetan bosgarren saioa izan da, eta datorren astean seigarrenarekin itzuliko gara, beti bezala berri eta jokoekin kargaturik. Beraz, esateko besterik gabe, 7 egun barru arte lagunak.